bigarrengo platera egiteko prest daude, ezta? Bai? A ber, Bai. nola izena duen? Gu gauden baiaran perretxu eta... Hasi dia, hemendikan aurrea ja... Hori da, tope. guain oso gutxi daude ez, baina asko lantzen duen gauza bada, eta nahi nun zerbait ditia, ez? Eta Bai. gaina perretxuko erakusteko gogua banakan, Bai? da marzoluz, deitzen zaio. Martxoko eskoak. Martxoko eskoa, edo Hori da, neguko bai. xixa deitzen zaio baita ere, Baita o ere. elur xixare bai. Mhm. Eta hu, elurra kentzen haste janean, orduan Urtutzen hasitzen danean, orduan orduan hastea azaltzen dira. ateratzen, hori da. begira. Eta izatea, hori, otzaila... Oixo, hilabete terdiko maiatza, kontua, bai, ezta? da. Eta hori, gero elurrak goraka urtzen dijoan bezala, gero eta altura gehien hartzen, bale? Hori da. Hori, martxo bukaera arte, Bai. apirilean pixeta aurre ere aurkitzen ja. Aurkitzen dira, bai, egualdien arabera, Hori ezta? da. Ez da, errez, esan dut, komertzialkita ez da, errez bilatzen. Ez, Gaur baina horrek egun- adibidezuk ekarri dituzu, zu Bai, bilduta. hauek ni bildutakoa dira, Mira. eta guain gero eta gero afizio gehiago da, Hori da. hor ja, Utzamako baiaran adibidez hasi dira, mendira ateatzen parkekoakin, erakusteko ze perretxiku da, da gero Hori da. bazkaltze tortzea eta porratze duten. Ditu txiko para todo. Eta oso fina da, Hori da, eta bai. dagoa beste berezitasun bat, gordinikan jan leikela. Perretxiku danak ezin dira gordinikan, batzuk ez. Hau bai, Hau bai. Seguro altzade, bai? Bai, ni bintza jante eta bandik hemen lau, así que... eta, Hori goixo paratuko dut, ez? eta, hori da, Hori da. eta, bueno, martxan hasiko gara. Martxan, zigo gara, arrazoi Hori da. zu, bai. Osagaiak izango izkizuet. Martxoko eskoak, kenebek patata krema. Irugilarra, arrautzak eta baratxuri beltza. Esan ditut osagaiak eta prestazitzeko. Bueno, lehen da bizingo duena da, perretxuko hauek Bai. salteatu, olio pixatekin bagarrikan eta gatz pixatekin, zerre bota gabe, bale? Bale. Perretxuko gosto azpilan datatzea eta beti izateu nahiko lapeatuta aldian ondonak kendu bertzaio pixat garbitu, handienak ez, eta lurra kendu. Bueno, nahiko garbitu eta garbitu zuen. Bai, saiatu nahiz pixat garbitzen, baina beti gertzago Bai, beti, pixat beti, peatuta. lur pixkat, ezta? Hori da. Osto pixkat. Eta bitu salteatu bagarrikan. Vale. Arki. Eskuakin behakin nola xe puskatu lehiketak. Bai, Bat, zati hola aldean berdintxuenetan. bai. Eizian, perretxiko biltzen, itxasonduan zabenean, arrantzan. Eta beste afizioekan bizikletak eta holako gauzak. Bueno, pelotan ibiltzen naiz pixkat, pala mintzat. Abaitare, eh? Astian 2 minuta saiatzen naiz. Ondo, ez da gutxi bera. Korrikare tarteka saiatzea, denbora tatzenean. Eta bueno, Ondo, pixkat halaxe. danetik. Zuek aztia lasai pasako zue, ez da jatetxean, aztia lasai pasako zue. Bueno, aste gunean da lasaio, biltza. Eguneko menua egin da, bueno, guain lasai Bai. da, eta negu aldian da lasaio, ez? Bai. Baina, Eta gabien irekitzen lezue. aste arte izte dugu, astelen, jai Egun arratzaldia, guzti- astelen jai osua eta arratza- aste arte gaua. Gaua. Baina beste gau guztietan horre Arikita, ondo, ondo. Vale. Ja hori Bai. berotzen asteanean, Barroa. jarriko diteu. Vale, barke. Gero bitartean jarriko deu, arrautzak ititeu Temperatura bajean. temperatura bajoa. Orduan, iteu guk baitare runner batekin, Bai. 74 gradutan, 35 minutu. Ekarri izan dugu, nea ronerra. Baina, Bai, ez? hori, beste Baina, aukera bat eman. Nik lagun bat bakat, behan etxian bere bitorzenamikan hartu jo puntua, eta badaki bi zenbakian jarrizkio, temperatura hori hartzen da. Ondo. Adi, egon orduan, oan honetan, Hemen- ronerra ez dakau, baina beira. Hemen proba ingo dugu, ez? Bai. Hemen bi zenbakian jarriko dugu, Bai. batian dakau, eta kutxura bera, Eta termometroakin, zenbat minutu zenzu? 35 minutu. Bai, eta temperatura? 74 gradu. 74 gradu? 35 minutu. Jarki. Ja hor Beste dago. aukera bat, hori da. Hori da, hor dago, eta ja mantentzea gutxura bera, orduan ingo duguna da, arrautza sartu, barroa, Eta listo. eta bertan utzi. Pake Vale. pakian, suabe, suabe, suabe. Eta hauek jun behar dute salteatzen, eta Mhm. eta bukatzen. Vale. Beste gauza bat jarriko Beste duguna gauza da, bat, bai. patata krema, lehenengo egunean ingen un patata... Bai, aurrenengo bigarrengo gunean Bai, zan. lehenengo egunean Kenebek da. patata zan, Hori da. hori da. Patata egosi, kendu... Guretan egozi ginen akoratzen nahi, lasai-lasai, ondo egozi, Ondo egosi. eta gero esnia eta gurina hemen bihundu, Bai, eta egozi, esne esne gaina, gaina, hori da, bai. esne gaina, eta gurina bilak irakin bat eman, urtu, Eta hau berdina da, Bai. eta jarriko dugu hemen, eta hau Hori da. bastian jartzen dugu baita. Zua pixka jetxiko. Hori da, bai, pixka jetxi. Gero xamar da. eta gero olako kremozidade Ba, zapuntua hori- hortxin hartzen hori zuen. da. Eta Bai. hoxe. Eta, platino honedagan Misterioa, misterio, osagaia dira, batetik botatzen irugilar pixkat, bai, hau da euskal txerrian irugilarra, bai, bilar beste platero bat inber dugu euskal txerriakin, da pixka gehiago itzengo dugu, horre buruz. hori da. Eta baratxuri beltza. Hau oso produktu
Ez ezaguna da, ez da? Bai, guen ja gero eta gero ari da ezautzen. Hau da, baratxuri hori normal bat, bakarrik ditute fermentatu. Jartzen dute humedade eta temperatura jakin batian hilabete batzuk, eta fermentazio natural baten bidez, hola bestu ditea, eta hartzen du textura karamelo, gominola bat izango aldi bezala, eta oso gusto bereziak hartzen du. Dauka regaliz puntua, patxasiruela horrela batzen. Eta baltzi normala bota horian, botako jo hori, mazpasa bezala, botako jo hau. Eta hori, jatezean garaian, harrapatzen zunean, kontrapunto oso berezi ematen jo platerai. Hau gehiago erabili berraldezu, ez? Ez. Ez gehiago ematen ingo dugu zabaldu hola, erditikan ikusteko. Ez pentsanik, haure ez duen ezautzen, bitu? Bitu nola da, belbetza. Bitu nola datozen ale guztiak. Eta, ez du bat errepetitzen. Hori galetu behar nizun. Ez du bat errepetitzen. Ez que haiko diapetatzen, errepetitzen te du? Ez du errepetitzen, da bautzi japeti izatea, propiedade asko da eskala. Bai. Eta honek esatu dut, oendikan gehiago askala, bautzi zaskua baino gehiago. Eta horrek golatzi segi berdu. Ez ikusten zute, perretxikuak ura saltatzen hastea. Bai, urtu nuz eskiu. Batea geldituko gehi igual, ez? Beti murruztea, baino puntua hori da, ura agortzen danean, orduan txe daude ondo inda. Azkeneko salteatu eman gehiago eta atea ingo ditu. Bale, Eta gero bukatuko dugu. Zua pixka fuerte jartzen nahi, azkenengo salteatzeko? Hori, pixkati joko diot azkenengo salteatu emateko eta listo. Hori da, iraia deseiten. Hori da, baratxuri ja. Bai, baratxuri gaurko izango da, berezitasuna. Bai, eta osasun altik eran da, guain medizina alternatiba eran da, asko erabiltzen da. Asko erabiltzen da, bai. Asko erabiltzen da. Izatez produktu asiatikoa da. Asiatikoa. Baina hauek adibidez ja hemen egiten duen. Bai, hau kuenkatik ekarreta hor baratxuri egin da oso famatu da, las perroneias da inguru horiek, eta handik ekartzetu. Guan indar pixka gehiago mandiot eta inda ura evaporatzen nahi da, ezta? Eta guztiz evaporatu behar du. Justo evaporatzen momentuan, ja, listo da baratxukua. Bale, harki da. Gatz pixkate botako jo, estilo bate bota. Bota gata. Eta ingo duguna da bitartean, batxuri ja pixkat... Txikitu. Txikitu ingo du pixkat. Gero plaze ditu. Hala. Bale, ba. Kontziko du? Hola bituta ematen du boilurra, trufa. Bai. Hola, ikusi jaz, ni badakitelako guan zer dan, Badu itxura. Bai, itxura aldetik bai. Aldetik ez. Bai. Hau ketxun, pixkat, Nik uste hau ja, bai, hori da, bai. Nik uste ja, listo dela. Hori. Hau gain ingo duguna da, atea ingo ditu platatxo batea, eta hor salteatuko dugu, hortxe, saltari berdinean salteatuko dugu. Bate garbitu bere izea honekin, guztu honekin, ez da? Hortxe bertan salteatuko dugu. Jarki, bai. Honei pixkat. Listo ba. Loxe. Olakotan ez du penamezi zean. Ez, gatzenean perretxo gautzi duen guztua hortxe da, ez? Hori da. Bai. Pixka berotzeanean. Zuko guztiak hortxe ginditzen dira, eta hemen? Irugilarra. Soitu, Ara, bai. Produktu oso kalidade honekoa da. Katxarriekin lortzen dutena, eta pixka botatzen. Soltatu ezala bere grasa, gero botako jau baratxurila, baratxuri beltza, eta gero berriz, danak batin. Perretxikua, eta grasa honek eta atzenean guztua indartu ja perretxikua, lagundu ite jo. Eta platera egiteko hori xen hilabete terriko aukera bakarri dakazu hauekin nahi izan ezkero? Perretxiko hauekin diteko, bai, guk adibidez hau neguan okitze dugu menu bat dena perretxukekin, menu mikologikoa ditzen dugu. Eta aurten platera ubea bindeu, baina ontsuak egin tegenu. Eta menuan arrakastak egin asekan platera hausen da, aurten behi. Hori da. Hori da. Eta guan... Hau, baratxuri botako jo. Barura. Barura. Hori da. Eta bitartean, hori egiten duzun bitartean, aitatu, elitaz horrean, dakazuen, mitologi parkea. Parke mikologiko bat, bai. Mitologiko bat, bai. Hori da, Utzamago baiaran, oain perretxuko hartzeko ordaindu duin behar da, baina servizio baten ordez, ez? Eta han dago ofizinatxo bat, eta emate dute bai informazioa nun adidan ateatzen, ze bari ateatzea, eta gero dago mikologo bat. Pixkat ezaten zunean ordaindu duin behar da, gauza batzuk pixkat, ez?
Nahi, ba... azkenean ez dago, gaizki da beste zerbizio bat ematia eta jendiak ezauteztuna mundu horietari. Eta lanpostu bat sortzen marin badu, horko lau bat euro ez dakit zenbat izango dan zarrera. Naiz, ez dakit duen seguru, baina uste eguneko olako zoz izatea. Hori. Aten goiteko bella. Eta bueno, azkenean, adibidez, perretxikoa eta lehen etxeanak erabiltzen oso gutxi biltze zeanak, oiei esker, zautu diteu eta gauza egitea. Eta igual, freskoa da ben garaian, freskoa jartzen ditue, o argazki bitartez da hori? Ez, hau egiteuena da... Zabaldu garaian. Hori da, garaian zabaltzeu, eta orduan hauek bai daukate, pagina web daukate, eta han jartzen dizu, aber zenbat ateatzen nahi dian, oai dian ateatzen no ez. Eta gero zukut esan mendira, zure kontura ibiltzea, behaiek asesuak dizue, juntzea zona honta o bestea. Eta gero, nahi badezu buetatzen txanean... Jakiteko guna da, txarra da, o ezain badu ezautzen, behar laguntzen. Bitu ze ondo don, Litazo herrian badakizuen. Eta guain, orduan ingo dugu, platera bukatu. Parke mikologikoa. Hori da. Eta harri-harria da, baina... Arrakasta ondila da, Arrakasta ondila da, eta estatu mailan alde guztitatik ditortzea jendea Madridetik ditortzea. Bai, adibidez perretxiko hau da, guain hasia egite dituzte iztera behaiekin, organizatuak eta hori, eta jende asko ezautu dituna etortzea eta... Eta behakin labiltzea jol, ezta? Eta gero baita esatea aukera, inguruko jatetxetan eramat dituzte gero eta probatzeko aukera. Eta zuek asteburu horietan preparatzen zazte menu bereziak egiten. Hori da. Guain jarriko duna da, patata krema pixka bat. Bada oseina zuen inguru hortan, Bada oseina, bai. Bai, oso ikusi ja. Vale. Hori da. Gero jarriko ditegu. Jarretxukuak. Hainien? Martxoko eskoak. Martxoko eskoak, bai. Hori da. Jakin dugu labana. Martolus, elustxa. Hori da. Hori gehienak latinez etortzen dira, ez? Bai. Eta boletuz eduliz eta hau da, martxo... Azkenean perretxuko daukana da, alde bakoitza berera, ditxiola, ez? Alde asko, diferentzia asko, Naparrotik Gipuzkoa eta Gipuzkoan alde batutik bestea ere, bai, ez? Bai. Eta, bueno, atzenean, Eta, bueno... Hori eta bena, arrautza ber. Arrautza, egon da, 35 minutu... Hortxe barruan? Hortxe barruan, eta oso testura berezila hartzeu. Gelditzea gorringua oso kremosua eta zuringua gortzea, baina ez da gorgorra. Bueno, kontuz gaina jarriko zu, ez da kutxari eta bai. Gorringua lertu gabe, ez da? Gorringua lertu gabe. Hori da, men? Hamentxe ingo dugu pixkat zulotxo bat mantendu badi. Eta ingo dugu. Haze gozamen hori lertzen da nian, Eta botatze jo, oliba olio tantutxo bat. Gatz larri pixkat. Bai. Ainanakoa. Hori da. Larri pixkat. Eta atzenengo ikutua, lehen esan den bezala, perretxuko hau esan dugu gorrinik jateko... Bai. Eta orduan iteuna da, kontrapuntoa bilatu, freskuran, eta jartze dugu, orduan iteuna da. Hankak kendu eta txapela, xamurrena dala, aldan finena moztu. Bai. Ze polita dan, polita askan, hola, gris, zuri, gris. Bai, gainezuk esan zumezela ez, elurran ondoren sortzen dana, ematen horixen, Elurra, bakizu, elurra zieran polita dela txuri-txurila, baina gehurtutzen dan bezala, iluntzen juten da. Batzuk gainetikan? Eta, horixen, kolori hartuta. Horrela xa adibidez? Hori da, erki. Eta berdin, atzenengo olio tanta bat, kutu bat, pixkat alinatzeko. Eta beste. Hore, plater polita da, Gatz. Zintzen baino polita bakiten eiza platerak, Bueno, atzenean biztak asko laguntzen jateko garaian, lehenengo golpia hautatzeko, motibatuta hutiak, gero igual desesio gorringori lartzen danian horrela... Eta horrela, listo egongo litzake. Eta horrela lortzen duna da, bai perretxukoa bai salteatua, eta bai gordini pratzea, plater berdinia. Hori da. Eta hemen, paratxurila, beltza, egontzila. Badakizuen, berala etorriko naiz, azken ikutuak ezan, eta gorringori lertu, eta ber guztia, haze goxua da. Perretxikoak ebaki, eta oliotan salteatu. Arrautza, uretan, temperatura baxuan egozi. Patata purea berotu. Zartagian, irugilara zati txikiak salteatu. Baratxuri beltza gehitu. Perretxiku salteatuak ipini, eta guztia bat egin.
Bueno, listo, prest, tastatzeko. Konprobatzen. Hori da, Ara, horren egin ze- berdet, ze- gorringoa lertu, ezta? Hori da, lehertu. Hau da, Hau nola... kriston momentua da, Hori da. hau itia, Hori da, bale. Ai. Dana barrura. Kristona da hobe. Bueno, Oso berezia perretxikoa bai. Oso. Emate gorrela garaio hontan da ez du izan berrein perretxiko, bai, beste baina pixu. oso gusto oso gonekoa da. bai. Eta bueno, gero politxa gana hori ez, irugei harrapatzen zunean, grasan guzti hori, eta gero baratxuri beltza harrapatzen zunean. Peatu la pixkat hortzetan. Hortzetan, Tan eta hor egiten harrapatzen dugu, zu minolan beste- sentsazio hori hori baino, da. gero Eta utziten du zahori oso ona. Oso ona da. Bai, eta gordinik Eta gordinik oso kuriosua. Bai. Bueno, ja que hemen gauden zanberak perretxuko gordinik asko jati ez dala komeni, Ez. porque ez di oso digestibuak, eta bueno, Zati bat, ikutu beste batzuk eta beste ematia bai, ikutu bat, baina hola. ez da komeni gehiagia usatzea, Bai. porque Ba, ni pentsatzet, hau izango zala, perretxiko klase hau, lehen da bizitzan jandetena, Ez aurrenu aldiz. bai, esatizut oso ni Bai, bintzat... zuek hor mendi inguruan, ez hau dituzulako, eta elurra... Bai, eta esatizut, hau guaina esan da, parke mikologikoan bitartez da. Hori da. Ni bertako jendea eta guaina esaten denean izauta, jende gehienak ez du ezautzen. Hori da. Ba, bera, esan du parke mikologikoa, eta, bueno, gogoratu guztioi, Lizazon da hola, eta garaian oantxin hasiko dira perretxiko aukera guztiak, eta aurreratu zaitezte, ba, bueno, ba, asteburu batian, ezagutzea hori, han ezagutu nolakoa dian, kontuz ibiltzeko gero gertatu ezkeo, ba, dudan bat, o beste, ba, perretxiko biltzea juten txazten momentuan, ez? Hori da? Mikologai komentatu. Hori da, eta bertan da, jatetxea, hori jatetxea. Gero baskaltzea etorri. Gero baskaltzea, eta arratzalean demora baren bado, basuan sartu zaitezte, eta beste bueltatxo bat eman. Kriston plana azkazue. Herria txikia, jende gutxi bizizazte, baina aukerako Bai, goza asko ditia da, bai. parajia. Hori da. Bueno, gu baino leheno gogoratu guztioi, beste aukera badezuela beste momentu batean gu ikusteko, gu ez, eta gure arrezetak, noski. Ba, bueno, nahieran, txorieneko saioan sartu, klikatu eta gu bertan gaude. Gaur, egin ditugunak, aurreko egunetan ere bai, eta aurreko astetan ere bai, beti bezala. Eta zure webgunean nola da? Hiru webikoitza, Hori da. orgirrestaurante.com. Esan ditugu esan beharrekoak, eta gaurkoatikan bagoaz. Eta bihar, ordu berdinean, hementxe izango gaituzue. Ados? Ondo izan?